Noski aldirin afaldu dugu nahikoa edo tabapo. Gero saioan zenbat komeri, Patxi Munilla eta Franco. Baina kuadrilla pozik doa, Gabiriraino galako. Nahiz ta igual gehiago egin beharko gendun, finalan txartelerako. Zuen aurrean kantatze hutsa nahikoa sari delako. Saioa hasi denean egon, buru aldetik larria. Aspaldi hontan entrenatuta, hori dugu nabaria. Bertsotan ere gure munilak giro ikaragarria. Eta gaurkoan txalo ugari joan dira Gabiria. Nahikoa egin dugu ta orain sekatu bai izerdia. Sekatu bai izerdia. Martxon bertsoan kantatu zia, daramatzagu bi urte, gaurko nain lasai egoterikan, inola zenuen uste. Hurrengo urtean ere horrelako saioa firmauko nuke, ta udaletxeak izango zitun beregan hainbat bertute, gazten gogoa eta indarra moztuko ez baligute. 8 urte ja Martxok daukala, herrian bertso izana. Aurrekoan ere kandelapean batu zen jendean dana. Aipatzekoa urtetan zehar, Bigorkak indako lana. Taldek ikusle gai jartzaileek ere osatzen dute trama. Danon hauspoa eskerra altxau da, aurten bertso hurakana. Duela 7 urte joan zitzaigun, bere bidea egitea, egoki iruditu zaidala, hementxe gogoratzea. Iganden bere urteak dira, zaia barrun ospatzea, beraz goazen hemendik giroa, alden gehien berotzea. 15 urte ditu aurretik, ez da erreza esatea, besarkada bat mila zorion, hemendik Murtzia aldea.